Orduan, lana bilatu nahi dugula, ez? Nundik suposatzen duzu etorriko dela lan hori, edo lan horren, edo lan aukera baten informazioa. Segurazki, etorriko da loturari horietarik. Hau da, gure klusterretatik atera eta informazioa iristen da hainbat denutara, eta nolabait hortik etortzen da lan berri baten informazioa. Zergatik? Zen gure inguruko, lotura horrek lagunduan izan badakuzte, jana egin dute. Beraz, lortu behar duguna da informazio hori komunikatzea eta gure saretik ateratzea. Beste kontzeptu garrantzua sare sozial buruz hitz egiten duenean da gizaki bezala ditugun mugak errekonozitzea. Eta badago tipo bat gara Robert Dunbar, ez? Berak esaten du, eta berak paper batean eta lan batean horrela argudiatzen du, primate bezala mugak dituguna. Gure garunaren tamainagatik eta harremanak mantentzeko dugun zeagatik, badaukagun muga psikologiko bat. Jendearekin harreman reziprokoa mantentzeko muga bat. Eta muga hori da 150 pertsona. Ezin dugu gehiago. Gutxi gora bera, gora bera, bakizue, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, eta gutxi gora bera 150 muga horretan dago izan. Eta, bueno, hau ez da gaurkoa, imaginatzen badezu, goazen aintzinara, eta tribuak ja 150 ikisten direnean, batzait beste zuek Amerikaren beste aldera, zein ja ez dira ezagutzen dira. Edo, pixka bat aurrerago, erromatar garaian, ejertzituak zenturietan banatzen ziren borrokarako da, nolabait, Buda unitate egokia, ez? Eta pixka bat gertuago, eta segurazki zuetako asko gaur bairatu dezuen, oain dira gutxi arte, SIM txartele, telefonoko SIM txartele, zenbakien hartzen zituzten, egun da berrogeita mar, nik gero goratzen, giri bat zinen, eta, bueno. Hau garrantzua da izatea, eta garrantzua da gainera erakustea, gero ikusiko du, baina interneteko sare sozialetan zenbaki hau oraindik errespetatzen da. Batzuk esango duzu, ez zura da. Zen Facebooken adibidez, hau jendea pilatzen dituenak lagunak, edo, bai? Baina, egindako ikerketa batek erakusten duena da, media bezala, horrekorrean Facebookek 120 pertsonako multzo bat manejatzen dela, media bezala, jende bilanak, eta gainera, hortik gora egiten dutenek, 500.000 lagun dituzten horien artean ere, interakzioa, benetako interakzioa dagoela, bakarrik, 150 bueltako zenbaki horretan. Orduan, badaukagu buruan, zizeratu bat burua bat, alba dago egin, bai? Estatik migranek egindako ikerketa batek, aspaldi, frogatu zuen mundua oso txikia dela. Egin zuen proba bat, estatu batuetan, bidali bat zuten hainbat pertsonek gutun bat beste pertsona bati, ezaguna oso urruntzeko pertsona bati, eta bidali ziotenean konturatu ziren gero jasotzean noski, pertsona horien artean zoen salto kopurua 6 bakarrik zela. Hau da, jasotzailea edo hartzailea zan bat ez, eta bidali zikioten pila gutun, noski, pertsona batek ez bazekin zeni bidali, bidaltzen zion ustez gertuen edo errezen bidaliko zionari ez. Eta horrela, lortu zuen ikustea, nolabait, 6 salto bakarrik daudela ni eta hogan batean. Adibidez. Zen gero hau ere interneteko garaian ere probatu da beste esperimentu batzuk, eta badirudi ala da. Hau da mundua oso txikia dela. Gero, ekarpen oso interesgarri bat, eta azken urteetan egin dena, izan da txistakiz eta Fowlerrek egindako hau. Bale, 6 gradu daude pertsonera artean. Bale? Baina influenzia, hau da eragiteko kapazitatea bakarrik daukat 3 graduetara. Hau da, imaginatu behar dezue pertsona bat urtanta bat izango balizu ezela eta laku batean erortzen dela. Bueno, iristen naiz, nire senitartekoetara eta nire senitartekoen senitartekora edo nire lagunetara eta nire lagunen lagunetarakoa. 3 txaltotara iristen naiz. Batez ere gainera hau lotura gogorren artean igarotzen da influenzia. Hori ere jakin bat ezbera. Horrela ikusi dute adibidez, potolo edo flaku egotea zerbait soziologikoa dela. Hau da, konparatzen zarelako gertukoekin eta beraz, parametro soziologikoak edo sare sozial horietan, integratu da zauden sare sozialetan, sozialek nolabait eragiten duela. Edo inkluso, izkarreko mina. Edo erretzeari ustea edo ez ustea. Orduan, dena honela, nolabait gure integratuak gauden sare sozialetan, sare sozialek gugan duten eragilegatik.
jakitea, eta honekin lotuta nolabait, da murgilduta dauden sare duten egitura gugan eragina daukala. Bi adibide daude. Hori txiuik ateratako adibidea da. Imaginatu zenbaki horiek direla naua, pertsona. Eta nolabait, pertsona horien artean badagoela hiru zenbakiko izena gano badauka, makinazea, atalazea. Baina, pentsatu, nolabait lehenengo pertsonak zerbait egiteko prest egongo da, baldin eta badaki berazgan beste bi pertsonak ere egingo dutela. Jarri lehenengoaren paperean. Orduan, lehenengoak badaki nolabait laua bera bezala dagoela. Beste bi egingo badute, adibidez mezu bat igoreko dutela, edo aterako dira kalera, edo erosiko dute produktu bat, berdin zaitzen. Bia ere berdin dago, bera badaki nolabait batak nahi duela eta beste bat ondoan badauka egingo duela. Baina batak ez daki hiruak zer egingo duen. Eta beraz, pentsa dezake. Eske hiruak igual ez du egingo, eta beraz biak edo lauak ere orduan ez dut egingo. Lehenengoan, nahiz da lau pertsona izan eta elkar lotuta egon, ez da ezer gertatuko. Hau da, mezua ez da pasako, edo ez dira kalera manifestatzera aterako, edo ez dute produktua erosiko. Berdin dizea dira. Baina ondokoa, bata, bia eta hirua beti dakite, bata besteak, beraz, lehenengoa badaki hirua eta bia aterako direla, edo mezua bidaliko dutela, produktua erosiko dutela, eta egoera berdinean daude bia eta hirua. Beraz, hor beti matxina da, altxatuko da, hola, mezua ekorriko da, produktuaz erosiko dute, edo nahi ez dela. Eta laua ez du inoiz ezer egingo, zer beharko lituzke bi pertsona ondoan, bai? Tonto arana egiten berak ere tonto egiteko, edo mezua egotzeko. Eta orduan berak ez du inoiz ezer egingo. Baina pentsatu ez dugu ikusi, ez? Pertsonak berdina dira, baina egoerak edo struktura, egitura, baldintzatzen gaitu. Eta hori pentsatu zuen Paul Baranek, interneta sortu zuenean, hau da, bera internet sortzean pentsatu zituen edo aurreikusi zituen sare topologia, lehenengoa zentralizatua, no zentrala dago eta dena konektatzen gara, gerara deszentralizatua, badaude nolabaiteko nukleo txikiagoa, eta bestela bere planteamentoa izan zena, azkenean, bide asko daude, gauza askotara iristeko sare banakua. Eta horrela sortu zen internet. Sare banakua bezala, batez ere, eraso nuklear baten aurrean, edo, parte bat deskonektatzen bazan, oraindik ere funtzionatzen jarraitzeko. Eta, gure pixkata dut. Komunikatzeko almena garantzua dela ikusteko bakarrik, hau, ikusi dezakegu, ikusi behar dugu. Sare deszentralizatuen munduan murgildu ginenean, telegrafoarekin hau gertatu zen. Ikusten zuen tipo hori da Reuters. Igual ezaguna egiten zaizuen. Berak lotu zituen Europako zenbait burtsa hasieran eta gero albiste agentzia batean bilakatu zen. Eta horrein esker nolabait bi ozeanoaren bi aletako burtsak konektatzen lortu zuen, beraz kapitala globalizatzen hasteko momentua izan zen. Orduan, nolabait, sortzen diren komunikazioak eta sareak mundua eraldatzeko aukera ematen dute. Noski, denontzako. Eta horri esker, telegrafoaren sinkronizazioari esker baita ere, lehenengo internazionala sortu zen. Konturatu zirelako, adibidez, Europan, burgesia inglesak deribatzen zuela, edo gubitzen zuela, greben arabera, bere produzioa, Alemaniera, edo beste toki batzuetara. Eta orduan, koordinazioa bilatuz, telegrafoari esker, lortu zuten, munduko langileriaren lehenengo egiturak eta horrela globala edo lehenengo internazionala. Azpian dauden bi tipo horiek, igual ezagutzen duzen, bestia ezagutzen da, Marx eta Bakunin. Eta hori telegrafoarekin, baina internetek ze aldaketa suposatzen, ze aldaketa sortzen ari da. Oraindik ez badakigu ere, badakigu nolabait internetek eraldaketa handiak ekartzen ari dela edo ekarriko dituela. Eta horietan interneteko sare sozialak
izaten ari direla. Esaten dute behintzat herrialdea arabiarretan interneteko sare sozialek garrantzia izan dutela. Hori baldintza, hori frogatu gabe dago, baina zer txoloi, baina. Orduan, interneteko sare sozial ezagunenak hauek dira Facebook, Twitter eta Google jarri dut. Zen Google oso garrantzitsua da. Zen Facebook eta Twitterren batez ere lotura arinak manejatzen ditugu. Hau da, lotura gogorrak badaude batzuetan, baina batez ere lotura arinak kudeatzen ditugu. Baina Googleek bere Gmail, Gtalk eta barrekin daukana da batez ere dituena dira gure lotura gogorrak. Incluso gure telefono mugikorretan batzuetan behintzat badago. Beraz, badaki zenekin hitz egiten dugun, ze informazio elkartukatzen dugun gure benetako lotura gogor hori. Eta hori oso garrantzitsua da, batez ere, lehen ikusi dugunagatik, influentzia hortik mugitzen dela. Zer ekarri digute hau? Hiperkonektibitatea, hau da, etengabe konektatu egotea, superantolaketa, nik horrela ditzen diot, baina da, nolabait, individuo bezala egin ezin duguna, denok batera gauza berriak sortu ditzakegu, inurritegi bat bezala, edo termitak bezala, identitateak bat baino gehiago kudeatu ditzakegu, eta gainera proportzionaltasun eza ere ematen da, hau da. Nik pentsatzen dudana, nik zerbait egiten dut, adibidez hitzaldi bat eman hemen, edo interneten zerbait jarri, eta horrek, niretzako txikia den gauza batek, eragin handia sor dezake. Baina beste gauza batzuk ekarri dituzte tresna hauek. Sareen fusioa, nolabait, pasar bizitza osoa ez, nire familia eta nire lagunak eta beste batzuen sareak banatzen, adibidez, fama ez enteratzeko ez dakit zertaz, ez? Eta etortzen da Facebook eta dena batzen du. Hori gertatu da, pribatutasunak ere horrazpian azaltzen den hori da Facebookek defektuz edo lehen etxe bezala, hasieran gauza gutxi, 2005an gauza gutxi publikatzen zituen, baina gero eta gehiago publikatzen ari da. Defektuz ikusten badezu edo grafiko hori gero nahi baztu detaile gehiagorekin ikusi ezakezu, baina azkenean gero eta lehen etxe bezala ez sare pribatu da, baizik eta sare publiko batean bihurtzen ari da, errore puntu bakarra ere badira, hau da, zerbaitek, albiste hartzeko da, Facebookek, egonda sarbide bat, eta askatu ditu, ez dakit zenbat pertsonen datuak hortik. Ni ez nago Facebooken, datuak berdin dit, baina bai jende askoren datuak hortik dantzat dabiltza, eta kontrol zentralizatua pilotzen du. Nolabait puntu zentral bat dutenez, hor kontrol zentralizatu bat ezarri daiteke, eta gainera beharrezkoa dute monetizatzeko garaia. Hau da, diru ateratzeko nolabait izan badezu sare osoaren perspektiba global bat. Ez dizu balio parte baten argazki batek, baizik eta behar dezu osoa. Eta komunikazio mota batzuk aipatu nahi dizkizue, Dunbar zenbakiarekin lotuta, eta bata da elkarreragilea, nolabait telefonoak suposatzen duena, batez ere lotura gogorrekin egiten duguna, nolabait interakzioa gogardu, elkarrekintza gogardu bata bestearekin, bestea zuzena, posta elektronikoa, bidaltzen duzu mezu bat, eta mezuak pertsona konkretu bat bidaltzen diozu, eta espero duzu noizbait erantzutea. Eta zerbait berria, sare sozialetan lortu duguna, sare sozialen eman digutena da, jari bat publikatzea. Zu botatzen duzu, eta hor zure lagunak edo jarraitzaile direnek jasotzen dute nolabait. Bai? Sare soziale hauek gehienak barne hartzen dituzte, bere barnean. Adibidez, Facebookek mota guztiak barne hartzen ditu. Elkarreragilea, txataren bidez, zuzena, mezu zuzena bidali daitezkelako, eta jarioan, hor dagoen muroan edo horman idatzi daitekelako. Bai? Twitterrek aldiz, pixka bat alboratzen da, eta egiten du pixka bat zuzena bai, zen direktak deitzen direna bidali daitezke, baina jarioan ere noski zu publikatzen zu Twitterren, eta Twitterrek hor zure jarraitzaile ematen dire informazio bat. Eta Google batez ere doa ezkerretara Gtalk bidez, Google Talk bidez ematen duen aukera da zuzenean elkarrekintza izateko pertsonekin, Messenger hartzeko horrekin, Messenger emotako zeakin, eta baita ere zuzena posta elektronikoaren bidez adibidez. Bai? Zergatik garrantzitsua, horra azpian azaltzen da
zeinek ze lotura motek parte hartzen dute gehiago bat. Ikusten badezu, elkarren agilean lotura gogorrek parte hartzen dute gehiago, zen telefonoa zen ematen dizuen, normalean garrantzitsua diren pertsona. Eta bestela deitzen badizute zure telefonoa, zaten nundik lortu duzu telefonoa. Hori da lehenengo galdera, lotura gogorrak. Pixka zuzena lotura gogorrak eta lotura arinak hor nazten dira, eta jarioan beti dira lotura arinak. Beraz, berriro lehenengo diapositibara itzutzen bera psikologikoki, zertarako balio dute batez ere sare sozialek, edo zer eskaintzen digute berria, batez ere informazioa gure kluster edo gure komunitate itxietatik kanpo ateratzeko aukera. Eta hemen esaten dudana, nola ematen digun aukera, jarioan hitzenitean ematen digun aukera, denbora gutxiagorekin harreman gehiago mantentzea gehiago egoten gara, edo uste dugu jendearekin harreman gehiago dugula, adibidez. Facebooken edo Twitterren ibiltzen zareten, badirudi nolabait jendeari buruz badakizuela. Zen hor noizean behin ikusten dituzu, ez? Horran, egin diren ikerketak eta erakusten dute nolabait komunikazio gehiago edo maiztasun gehiagorekin egiten dugula jarioan hitz egiten dugunean. Zen, elkarren agilean asko eskaintzen du. Telefonoz mantentzea harreman bat, noizean behin ditu behar diot unibertsitateko lagun horri, ez? Relazioa mantentzeko, edo email bat idatzi behar diot, hori denbora gehiago dago, aliz, Facebooken eta Twitterren pezu bat jarri, eta jendeak nahi duena jarraituko zen. Orduan, tresna hori ze eskatu behar diegu. Informazioa eramangarria izatea, zen nola tresna zentralizatua diren, gauza gutxi eskatu izango diogu. Gu hor bertan sortzen duguna erabateko aukera, alde batetik. Alba da, estandarrak erabiltzea elkarrekintza horretan, hau da, Facebook eta Twitter adibidez bateragarri izatea, etorkizun batean. Pribatutasun maila egokia zaintzea gune horietan, Facebooken eta Twitterren eta zerbitzu baldintza onargarriak. Hau da, nik aceptar onartu ematen dio banean, ez esatea atzetik, zure datuekin egingo dut, ez dakizte, xixua bat, ez dakit, ez? Hori. Baina zin diogu gehiago eskatu. Bai? Eta beste aukera batzuk ere aztertu ditzake. Orduan, alternatiba zentralizatu libreak sortu ditzake, hau da komunitate batek erabaki dezake bere sare sozial propioa sortzea nahi duen horretarako, eta horretarako dauden Majara, WordPress edo LGG bezalako tresnek, azken binean sortuko genuke Facebook txiki bat edo Twitter txiki bat, eta gure komunitateak ibili. Gero daude alternatiba zentralizatua, nolabait bai, guretzako, gure komunitatearentzako sortzen dugu, adibidez status.netek sortzen du Twitter antzeko bat, eta diaspora bat, baina gainera, beste norbaitek, status.net bat edo diaspora bat sortuko du, beraien artean elkarren agin dezakete. Hau da, status.net instalazio batek eta beste batek, beraien artean elkarren agin dezakete. Hau da, egin ditzake laguna, baina bezala, email bat idali dezake, bidea zaioke nire zerbitzarian ez dagoen norbait, neria dago teketen.comen eta neria gmailen eta mezu bat bidalian bien, bai? Berdin. Eta gero, eztabaida gero eta serioagoa da, eta gertzen ari dira alternatiba benetan banatuak. Hau da, PVP sareak fitxategi elkartrukerako erabili izan ditugun bezala, badira proiektuak edo ideiak persok bezalakoak, horrelako sare sozialak erabat banatuak egiteko. Hau da, instalatu beharko genuke edo eduki software bat, programa bat gure ordenagailuak, baina automatikoki horrek besteekin harremanetan egoteko aukera bat hori duke. Eta horretarako badaude protokolo sorta bat, librea, ostatu izenekoa, lantzeraren ginera, elkar eragin, ez dakit, harreman horiek posible egin alizaten. Eta orduan, bukatzearen, nire alternatiba globala nolabait izango litzateke hau. Sortu ditzazkegu status.net, Twitter, komunitate txikiek sortu ditzazkete, bere sare sozial propioa, status.net, person horrein ez dago, baina, diaspora bezalakoak, horiek beraien artean elkarrera egiteko aukera defektuz daukate, ostatuz bezalako proiektu
egin alizatea, baina gainera, APIak erabiliz, status.netek adibidez aukera ematen du baita ere Twitterren publikatzeko. Beraz, badauka bateragarritasun maila bat. Proposamena da, horrelako komunitateak eraikitzen joatea, eta, beste sare sozial zentralizatu horiekin harremana mantentzeko beraien APIa erabiltzea. Eta badakiten ez, hau oso teorikoa betitu da, demo bat egin duen. Hemen ditugu bi instalazio. Alde batetik dago status.neteko bi instalazio daude, bata status.blogsoviet.com eta bestea identika zerbitzua, dala status.neten sortzaiek sortutako web zerbitzua, eta bestea Twitter, bale? Orduan, joango naiz, lehenengo, identika horretan daukat gehituta lagun bezala nire status.neteko erabiltzaile. Hau da, bi instalazio aparte dira, baina gehitu dut identikakoak nire status.neteko erabiltzaile. Bale? Eta aliberean identika dago sinkronizatuta nire Twitterreko kontuarekin. Bale, orduan, identikan publikatzen dudan edozer, publikatuko da baita ere Twitterren. Guazen ikustea. Hau da nire blogsovieteko kontua. Orduan, hemen zerbait publikatuko dut, eta espero dut hemen automatikoki agertzea. Bale, ezberdintzeko nire identikako erabiltzailea dauka nire jetoa, nire aurpegia, bale? Eta hemengoa dauka kabreo aurpegi hau, bale? Orduan, publikatzen badut zerbait, agertu barko litzateke hemen identikako zea honetan, lagun bezala daukadalako nire mezua, guazen ikustea. Bale? Bidali? Eta ez du bidaliko? Bidali du? Beldurra esan onki barnean, demo efektua. Ja, kopiatu egingo dut, bestela. Internet ona. Gauza da, urrengorako konektatuta bali badago. Baki, norbaiti bronka bota behar diot, eta Jose botako diot. Botako dut mezua. Bota dut, eta hemen agertu. Public time nire blogsovieteko kontuan agertu da noski, baina hemen ere agertu bat duke. Eta hemen ikusten duzu. Uste zuen? Bai. Orain, egingo dugana da. Identika, orain, frogatzeko ez elkarrekintza ostatuz bidez, baizik eta APekin elkarrekintza publikatuko dut hemen mezu bat, eta agertu bat duke nire Twitterreko erabiltzailea. Bale? Orduan, bidali behar dut, publikatu da, eta orain nire Twitterreko kontuan agertu bat dut, mango bideo freskatzeko. Eta hemen agertu da. Bai? Eta zuen? Hale, zago trampari. Eta hemen dago, Jose nire mezua